Gaurkoan bai txapa eman behar dizua dela. Eta txapa kuriosoa. Uziren araudi berria aztertuko dugu. Hurrengo ostegunean martxan sartuko gana Uzi edo edozein federazioko lasterketa guztietan. Baita ere Euskal Herriko lasterketentzat. Baina lehenengo beti bezala errepasatu dezagun Euskal Herriko lasterketetan zer gertatu duen aurreko asteburuan. Asteburu honetan Aiarako biaren bukaera izan dugu, larun batean Arraspalditzan eta igandean Amurren bukatu zen Aiarako bira kadeteentzat. Baita ere kadetek lasterketa eduki zuten Azpeitin eta juniorrek igandean bai Altsasun eta baita ere Oreretan izan zituzten lasterketak. Baina aste honetako lasterketa garrantzitsuena Gorlara igoera izan da. Urte luzez eta oraindik ere abiatzen edo Euskaldun eta lehendakari txapelketako lasterketa sonatuena da. Egia da, lasterketa batzutan partaidetzak gehiago edo sonatuena izaten dela egutegiaren gorabeherengatik, baina aurten batez ere Espainiako Kopako lasterketarik parean eduki ez duenez, txirrindulari oso on izan ditu lasterketa honek. Egia da Gajarrual taldea ezin izan dela lehian ibili, koronavirus kasu batengatik taldea isolatuta dagoelako, baina talde honetaz aparte beste talde guztiek bere onena eraman zuten Bergarara Gorlan garaipena lortzeko. Eta hasi baino lehen gogoratu nahi dizuegu aste honetan, aste tartean, nahiz eta jaieguna izan, ostegunean, ostegun santuan lasterketak izango ditugula Durangon, bai Euskal Herria txapelketako eta baita ere abiatzen txapelketako bi lasterketa ban izango dugu. Goizean afizionatuek lideratuko dute eta txalean juniorrek. Orain bai, guatzen aurkeztea, aurtengo araudian gertatuko diren aldaketak hurrengo ostegunetik aurrera. Asko hitz egin da hauetaz, oso polemikoak dira batzuk, baina guk paperean jartzen duna aztertuko dugu eta azalduko dizugu pixkat ze aldatzen dan benetan ez dielako inbeste gauza aldatzen. Eta aldatzen da lehenengo puntua, segurtasunari buruzkoa da, puntu honetan aldaketa dago, lehen esaten zen soilik antolatzaileak behartuta zeudela helmuga baino lehen 300 metro ezi jartzea eta helmuga eta gero 1 metro ezi jartzera, baina orain gehitzen zaio dokumentuari edo araudiari esaldi bat esaten duna behartuta egongo diala edonolaren batzuetan bakizuen mendiko etapetan helmuga eta gero ez dagoela toki askori mendia mugatua dalako, gutxienez gizakiak erabili dezakegun mendiaren zatia, baina edonolaren ez da 1 metro ez izan, beti ere saiatu behar diala txerrendulari sprintaz frenatzeko edo tartea emateko txerrendulari bere toki ezateko, eta hau ez da bakarrik koronavirusaren egoeratik aldatzen da zerbait, hau luzerako da antolatzaileek beti kontuan izateko olako gauza bat. Eta baita ere araudi berriak ezartzen du nola 200 metro esitu hauek barrukaldea, ezien barruan bakarrik akreditatuko pertsonala sartu daiteke, bai antolakuntza, baita txerrendulariak noski, taldeak eta hedabideak. Eta noski, eta batez ere Polonian ikusitakoaren ostera argi esaten dute eta sartzen dute eziek babesa eskaini behar dutela eta ez arriskua. Gogoratu Polonian zer gertatu zen Jakobsen eta Groenewegen arten, eta gehiagoren artean bai, eta hori saihesteko eziak ondo jarri behar dira eta arriskurik gabe esprinterako. Esan dugun bezala, eziak seguruak izan behar dira txerrendulariarentzat, ahalbidatu behar dutela pertsonala eta antolakuntzako edo akreditatuko edozein bere lana egitea eta horretarako atea jartzea ezin arte, baina beti ere akreditatuentzako bakarrikan, eta ezin diela plastikozko eziak jarri, beti ere gogorrak diren eziak, gogorrak ez inpaktuak jasotzeko, beti ere gogorrak haizeangatik mugituak ez izateko. Eta antolatzaileek exibitzen zaien beste gauza berri bat, dala
segurtasunan hartu laguna beti bere biziko atentzioa prestatu behar diola bukaerari, lasterketaren azkeneko kilometroak oso segurak izan behar diala, arriskurik gabekoak, errotondak, edo kurba arriskutsuak, edo badenak, edo beti saihestu behar da, gutxienez sprintak ahal bezan seguruak izatea. Eta orain txerrundularekin goaz, aldatzen zaien lehenengo gauza zea da, orain debekatuta dutela edo zer botatzea, ez urpoterik, ez janaririk, ez ezer, horretarako prestatuta den guneetaz aparte, hau da. Orain araudiak ez du baimenduko umei orokorrean urpoteak bidaltzea, irudi klasikoa da txerrendularitzan, baina badirudi uzik hori ezabatu nahi dula. Batez ere argudiatzen dutena da pote asko naturan gelditzen diala eta hori saihestu behar dela txerrendularitzaren aztarna ekologikoa gutxiesteko gutxienez. Baina bai, noski, lasterketako kotxetara emango dituztela eta antolatzaile ezartzen zaie derrigorrez zenbait ekozon deitzen zaien horiek diala toki batzuk hor menduta egongo dela txerrendulariak bere nahi dituzten gauza guztiak botatzeko eta gero antolakuntzak zerbitzu bat izatea gune hori garbitzeko. Hau, nahiko erraza da zirkuituak dian lasterketetan, baina asko zailagoa izango da etapa luze eta punta batetik bestera joaten dianak. Baina aldaketa bada, antolatzaileek badakite eta egin beharko dute. Gune hauek 30-40, gehienez ere 50 kilometro egon beharko dute, gutxi gora bera orduro, azterketako ordu bakoitzeko olako gune bat izateko eta txerrendulariak aukerak izateko zakarra botatzeko. Eta orain goazen aldaketa polemikoen gana, txerrendulariei zuzen-zuzenean eragiten diena, hau bakarrik haientza da, dala txerrenda gaineko bi postura galarazi diala. Batetik, supertak postura galarazi da, dala ipurdia kuadroaren gainean jartzea eta eskuak manillarrak mantenuta ahalik eta haizeari erresistentza gutxien egitea, eta bestetik ordek handi joazteren normalen txerrendulari asko, batez ere erlojupekoetan gai dianak saiatzen dira erlojupekoaren postura hartzen eta bi besoak manillarraren gainen jartzen, inolako kontrolik gabe freningatik edo kanbioengatik, eta berez txerrendulariek esaten dute hau oso kontrolauta dakatela, bi posturak oso kontrolauta dakatela, eta hain praktikauta eta horretarako dira profesionalak ez diala arriskutsuak postura hauek, baina hala ere uzik erabaki du hau galaraztea eta bilaren batetik aurrera izuna jarriko ditu postura hauek egiten dituztenei. Eta lehen esaten genizuen nola antolatzaileak orain behartuta dauden zakarrerako edo ekozon guneak jartzera, baina baita ere behartuta daude pixkat aldatzera anoa guneak. Goratu anoak diala taldeko laguntzaile bat jartzen dela janari emateko, deura emateko, beti ere zutik, ez dela kotxetik mugitu behar, hau ondo dago batez ere tropela hornitzeko eta bar, eta orain antolatzaile behartzen zaie gune hauek herrietatik edo hiritatik kanpo egotera arriskuak saihesteko, ze herrietan beti zebrabideak edo resaltoak eta barrekoak egoten dira, orain errepide zabalean eta errugune batetik kanpora egon behar due eta talde bakoitzari 50 metro eskaini behar zaizkio lan hau egiteko. Orain ja ezagutu ditu zeintzuk diran arago aldaketak, baina goazen jakitera ze izun egongo diran. Polemikoaren gandik hasiko gara, esan dugu, bizikleta gainean zenbait postura hartzea orain debekatuta egongo dela, eta horregatik diru izunak egon ditezke, depende ze uzi lasterketa dan, profesionalena edo juniorrena, aficionatuna, izun diferente egongo dira, baina guztietan postura hori hartu ezkero, txerrendularia lasterketatik kanpo egongo zen, bai itzulietan, bai egun bateko lasterketetan. Beste izunak, zaborra edo poteak publikoaren gana edo
ekozon unetatik kanpo botatzearengatik izango dira. Kasu honetan, egun bateko lasterketetan baita ere kanporaketa ekarriko luke, potea edo zakarra botatzea, neurri gogorra da, ze hau txirrindulari guztiak ite dute ia potea botatzea edo zakarra botatzea egia da ezin dela onartu, baina ze akaso poteak botatzea umei eta pixkat txirrindularitzaren magiari galduko da. Hori egun bateko lasterketetan izango da, baina itzulietan 3 abiso egongo dira. Lehenengoan, 30 segundo gehituko zaizkio txirrindulariaren denboran sailkapen nagusian, bigarrenan 2 minutu eta hirugarrenan baita ere karreratik kanporatuko zaio. Beno, eta hauek dira aldaketak UCI araudian. Gogoratu, aste honetan aukera izango dugu ikusteko ea betetzen den edo ez, induren eta itzulian batez ere dialako UCI probak, baina baita ere gogoratu lasterketak guzti eragiten diela batez ere txirrindulari dagokienean zakarrik ez botatzeana edo zenbait postura ezartzeana. Baina baino lehen, aste honetan gorlan tartetxo bat hartu genuen eta hainbat txirrindulariei galdetu genien ea bazekiten araudi berrian nondik zijoan. Erreglamenduan ze aldatuko da? Ez dakit. Fromen postura eta manillarrean aurrera joatea da ez? Eta ze gehiago? Ez dakit. Idei pez. Ze aldatzen da, ostegunean? Posturak? Gisa da, eta horre guri afetetasku? Afizionatutan? Eta ezin dezbela zer botak? Bueno, nik sekulan ez dut bota izan ez, Bidoia, txaleko... Nik sekulan ez dut bota izan ez. Eta posturia ez dauketo itxurarik manillarrien holan jarteko. Eta bajadetan igual apur bat afekta ukust. Baina, respeta handiko. ¿Qué cambia en el reglamento? La posición aerodinámica del bicho bola, ¿no? ¿Y qué más? Y la posición, el agarre, el manillar. ¿Y qué más? ¿Qué más? Ahí ya me has pillado. No sé. El reglamento cambia el 1 de abril. ¿Qué cambia? Pues no sé. ¿Nada? No. Posturak. Eta gehiago... Zer aldatzeko, egon, Posturak, hori bai. Y la comida? Hoi da, jatekoa botatzeko leku bat egon gala. Zela oso guzti. Lasterketa guztien zehar. Ezingo gala edozein lekuta bota. Orain bai eskerrik asko danei horregoteagatik eta gurekin berri ere txirrindularitzaz disfrutatzeagatik. Hurrengo astean jarraituko dugu informatzen, aste potentena datorrela guretzat laneakin, zuek oporretan egongo zate asko, gu lanean, gogoratu hurrengo ostegunean Durangoko bi lasterketak, larun batean Induren sari nagusia, igandean Zornotzako abiatzen txapelketako lasterketa, Euskal Herriko txapelketa Agurainen eta Bilatu Ertan gaztetxoak saria baita ere, bi lasterketekin, gero aste osoan zehar itzulian egongo gera eta igandean bukatzeko Valentziagaren oroimenezko lasterketa handia afizionatutan eta bukatzeko seguran berriz ere kaetekin lasterketa pilo bat, baina esportu egingo dugu zuengatik eta zuei txirrindularitza disfrutatzeagatik gurekin. Eskerrik asko eta gogoratu aste honetan batez ere etxean geratu.